El Corte Inglés bandera irabazi eta azkenean aurtengo liga Bermeok eraman du. 6. 15 urtetan. Orain urte osoko nekeak eta tentsioak kareletik behera bota eta ospakizunetarako garaia da. Urdaibaik irabazi du azkeneko estropada eta ligako koroa Bermeora joango da. Gaurko esan da, el no va más. Gaurko da, bitu, zelako mutin eta uzen horre, Da bitu zelako genti dagoen hemen. Eta bai genuen gaur asko esango gala kalik, eta asko zirkunstantzia markako gela gaurko estropadi. Guretzako, ez da izan zirkunstantzia eskazenak, ondarra bixak adibidez lehenko kali eukira gor izan dela, eurantzako liga, esango liga maieriko ezin azteko, guk iruan kaletik horrek gesa einaldi izan dugu, eta hor aldetik oso guztua. Gaurko da poza, gaur ligi ezin izan du galdu. Liga mendabek behibal otama usturte bai. Traineruetan esan da gutzeko. Ez trainerue, esan da batelak, trainilak eta gero akaun traineruek. Aurten igual niretzako temporadari gogorren izan da. Orain arte bigarren traineru nahi jokatzen eta hemen dauen presinu eta irabazteko guk ez da bardine bigarren traineruen egotik moduen. Oso pozik, horan bukatziaz. Azkanien arrauna kirol bereziz da. Bizi dugu, ganera itsasoagaz lotura hau daukagun herrizok, bizi dugu kirol berezi moduan, ez? Gure herritarrak ez dizenak be, eta taldien parte hartzen dabienak, herriko seme sentitzen dugu zela, eta eurepe alan sentitzen die, ez da? Hori oso emotibo da, oso politze da. Arraunak urte askotarako jarraitu bezala, solako ikuskizuna izatien askontzako. Alain Kolunga! Nitzako garaipen hau, urte guztion lideran horreaz kamisetiaz eta gaur segitxi lider moure, gutzako la hostiara eta hor aldetik oso pozik. Eskaini, lehenko Bermeoko herri guztia, guaz segitxen daen guztia, gure alguna ondizen guztia, estropa guztixetan. Herrizeri, bero batez be, familizeri eta laguneri. Beti ondizelako nire atzetik eta beti ondozilako apoio, bihar izan duten apoio hori. Bai, da gaur, bai.